Beno, dagoeneko aukera izan dugu Agur Etxebeste filma ikusteko, prentsa eta akreditatuen begietatik igaro da, aurreikuspen handia sortu dut Elmo Esnal eta Asier Altunaren film berriak, izan ere dakizuenez 2005ko Aupa Etxebesteren jarraipena da honakoa. Esan genezake filmak bi zatitan bereizten dela, batetik lehen zatian hitz egiten du instituzioari buruz, Etxebeste familiaren pausoak jarraituz, udalak zer modutan funtzionatzen duen eta hor gertatzen den guztia hitz egiten du. Eta hor filmak aktualitatean mami handia duten gai sozial eta politikoak tartekatu ditu modu eraginkorrean une batzuetan eta esan genezake beste batzuetan modu artifizialean ere sentitu ditugula. Akaso indar handiagoa dauka filmaren bigarren zatiak, hor berriz ere Etxebeste familiak gezur handi bat ezkutatu beharko diolako herri guztiari eta hor hasiko dira, sortuko dira erreferentzia hainbat jatorrizko filmarekiko, etxebestetarrek jardungo dute etengabe hori ezkutatu nahian eta egia da Barre Algarak sorraraziko dituela publikoaren tartean eta filmaren zati horretan aktibatzen dira ziurrenik tresna edo une dramatiko eta narratibo bereziki eraginkorrenak. Egia da ere eta kontuan izan beharrekoa da obra oso lokala dela, bai narrazioaren aldetik eta baita ere pertsonaiak edo aktoreak denok ezagutzen ditugunak dira, orduan akaso interesgarria litzateke ere pixka bat prisma zabaltzea eta entzutea kanpoko begirada bat edo akaso zer iritzi izango duen film honen inguruan nazioarteko kritikari batek esaterako egun hauetan zinemaldian hainbeste ikusten ari garenak. Bestetik bigarren referentzia bat ere bai, Perlak Sailera jota, kasu honetan Parasite, Bong Joon-ho zinegilearen lan berria. Esan liteke Kaneko jaialdiko Urrezko Maskorra, nazioarteko film jaialdietan sari nagusia dena eskuratu duen filma defendatzea erraza dela, hori pentsatuko dute askok, baina kasu honetan obra izugarri maiuskulo edo goren baten aurrean gaudela esan liteke. Zinemagintzaren esparru guztietan, gidoia, alor teknikoan, aktoreak, argazkia, zuzendaritza bera, esparru guztietan dago izugarrizko indarrez kontatuta istorioa, mami sozial handikoa gainera, eta mami sozial horretan klase istorio bat dela esan genezake, pobrezia eta aberastasuna edo luxuaren artean, bi mundu horien artean bizi den familia baten ingurukoa, eta hori kontatzeko zuzendariak erabiltzen du alde batetik entretenimendua edo umore entretenigarriena eta bestetik une oso bortitzak eta oso gordinak. Orduan hori guztia indar handiz eta trebezia handiz uztartzen du eta emaitza da esparru guztietan indar handia duen obra eta gurekin denbora igaroala, orduak igaroala pantailatik harago gure garunetan geratzen den obra. Gogoratzeko da ere Bong Joon-hook lotura berezia duela Donostia Zinemaldiarekin, 2003an izan zen zuzendari berriak sailean, zuzendari berriak saria eskuratu zuenen justu, bere bigarren lanarekin, Memories of Murderrekin, eta Zilarrezko Maskorra ere bai, zuzendari honenaren saria. Ordutik bilakaera handia izan du, eta orain Donostian perlaken ikustea berezia da, eta espero dugu horrekin lotuta zorionekoak izatea, eta horren beste inpaktu sortzen badigu filmen batek sail ofizialan aurten Donostian zorioneko izango gara.